Treixerten laugarren sasoia abiatzera goaz. Aurten ere hiru sortzaile ezberdin gonbidatu ditugu, konkretuki Txakurgorria kolektiboa, Joseba Tar diseinatzailea eta Pergoi. Astero proposatuko die berriak sortzaileari proposatuko dio gai bat edo bueno, gai pare bat. Hortik abiatuta elastikorako diseinu bat egin dezan. Diseinu horiek ostegunetan aurkeztuko ditugu, jarriko ditugu plazan, eta aurreko urteetan bezala helduentzako diseinuak aurkeztuko ditugu, baina aurten berrikuntza gisa eta 15. Urte urrena betetzera goazela kontutan edukita, ba, aurrentzako ere elastiko bat jarriko dugu plazan. Bueno, Txakurgorria indela bi urte iru bai hor sortu genuen bakarrerak amaitu eta lau lagun geha. Ilusio handi izan zodeo, proposamen dago, beste urtetan jakin izan dugu, bat zela pixen, bixerten proiektu hau, eta esaten dugu, egunen baten, zegoen gai hon izan gukitea hori. Eta hori iritsi zaigu, eta zegoen kristo nire zen. Bai, egin ditu dara baita ilustrazio editorialak, eta ere, ba, hori, albisteak daukan hori askartasuna horregatik edo, ba, bai, ba, epe motxean edo lan behar izan dugula edo izan dudala. Eta... Joseba Atard naiz, Inglaterrakoa. Duela 11 urte bat edo 12 urte, ba, etorri nizan Euskal Herrira, ba, euskaraz ikasten. Eta, ba, azkenengo 20 urtetan edo, ibili nintzen ba, marka agentzietan eta diseinatzaile bezala. Zurzalean naz, ardizale, eta ibiltzen az baserriz baserri ardizak eskilatzen azken aldean. Ontsa hasiko da kanpaina. oso idea ba, interesgarria, aintzindaria, bebai, nolabait, eta gobebekin nahi. Oso pozik aurten ere ba sortzaile berriek baiezko eman diotelako berriaren proposamena honi, eta bueno, iruditzen zaigu gaina dala proposamen bat urtero segida baduna, iraungitzen ez dana, eta bueno, horrekin nahi gehala nolabait mosaiko grafiko bat ere sortzen berriak astero sortu ditun edukien inguruan. Sortzaileekin ba, aliantza eta elkarlan iraunkorrean aritzeak daukan garrantzia, azkenean berriaren eginkizuna hori badelako, arlo ezberdinetako sortzaileekin izatea.